Mugikortasuna aldatzen dabilenez, seguruak be aldaketa honetara egokitzen die. Gu gure partetik, abantaila berezixak ematiaz gain, kobertura espezialak be ematen gabiltza. Batez be, importantiena dalako, zu errepidian, lasai eta eroso eta seguru joatea uneoro. Laboral kutxak eta Lagunaro seguruek Ecopack produktu berrisa diseinatu daue. Automobil elektriko guztietara egokitzen den zerbitzu bat emateko. Izan lehike automobil elektriko osoentzako, gasolinazko hibrido entxufagarrientzako edo dieselezko hibrido entxufagarrientzako. Azken finean, eskaintzen duen irtenbidea da, wallboxeko arazoren bat baldin badokatzu, hirugarrenei reklamazioa itxea kubritzen dutzugu, bateriziaren lapurreta edo zutiaren kasuan, bai, estalduta egongo zara. Kargatze puntuetara eraman behar baldin zaitzugu, eramango dutzugu. Eta guzti hau, 3 bertsio ezberdinetan daukatzu aukeratzeko. Basic, Optimo edo TR. Gure seguruek gainera gertuko tratu bat ematen dutzue. Beti edukiko duzu ni bezalako norbait zeuri atenditzeko prest ofizinan, beti daukatzu telefonoz komunikatzeko aukera, e-mailez, buruaz. Eta gainera, gestioaren gardentasuna bermatuta daukagu etxe zigiluaren bitartez. Eta beti egiten dugu gizartearekiko ekarpen solidario bat. Ekarpen solidario hori zertan datza? Kontratatutako polisa bakoitzeko 3 euro ematen dire Stop Violencia Vial elkarteari. Aseguratu nahi duzuna da aseguratzen dutzuguna. Kotxiaz aparte, beti edukiko duzu garantizatuta atentzio pertsonalizatua eta gestio arduratsua. Gainera, bidai asistentziaz aparte, eguneroko laguntza edukiko duzu kubritzuta, bai kotxian edo beste modu baten bidaiatzen baldin baduzu.